Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon ekipo. Egunon Inigo, egunon Mai. Ui, barkatu Mai. Egunon guztioi, aserrenago, Banekin nik, horregatik jetxi dizute nik paderra. Baina ez dakit zergatik zauden aserre, Mai. A ber, galdera ironiko bat. Bakizue gepardoa planetako lurreko animalierik azkarrena dela, ezta? Bai, orduko 120 kilometroko abiadura har dezake. Vale. Badakizue zer den gepardo bat baino azkarragoa oraindik? Zer? Espeziea desagertzen ari den abiadura. 7.000 gepardo baino ez dira geratzen. Hori bai ironia. Lan asko dago egiteke oraindik. Gaur, gepardoaren nazioarteko eguna da. Cheetah runs so fast across the plains, across the grass. Cheetah likes to chase, likes to hunt, wins the race. Cheetah is yellowtail. Abenduaren 4 gepardoaren eguna izendatzea Lauri Markerrek proposatu zuen. Marker gepardoen kontserbazioan munduko aditu nagusietako bat eta Cheetah Conservation Foundationeko sortzailea da. 1977an Lauri Marker Winstoneko Oregongo Wildlife Safarira joan zen eta han Kajam izeneko geopardo umezurtz bat ezagutu eta hasi zuen. Kajam Alemaniako zoo batean jaiotako emea da, Oregonera eramantzutena bere portaera aztertzeko eta hazkuntza programa batean parte hartzeko. 80an gepardoan Namibian askatu zuten Lauri Markerrek zuzendutako programa baten barruan. Gatibu hasitako gepardoak beren habitat naturalera berriro sartzeko. Eta zein izan zen Kajam askatzeko egun egokiena? Abenduak 4. Laurik data hau aukeratu zuen Kajamen urtebetetzarekin bate zetorrelako. Oso bitxia da historia hau. Bitxikeria batetik, beste bitxikeria batera. 1971an Frank Zappa eta The Mothers of Invasion taldeak jotzekoak ziren Montreuxeko kasinoak zu hartu zuen. Gertara honek Deep Purple taldearen Smoke on the Water abesti ospetsu inspiratu zuen. Garai hartan Montreuxen grabatzen ari baitzen taldea eta hoteleko leihotik eraikina erretzen eta kea uretan islatzen ikusi zuten. Horrela jaio zen rockaren historiako gitarra riff ospetsuenetako bat. Baina historio honek badu are bereziagoa egiten duen zerbait. Hala da, Frank Zappa, Montreuxko kasinoan gau hartan jotzekoa zen artista, 1983an hil zen, sutea gertatu zen egun berean, abenduaren 4ean. That's it, boo. That's it, boo. That's it, boo. That's it, boo. Eta 15 urte igaro dira idazle, poeta eta abeslari handienetako bat gure artetik joan zenetik, Xabier Lete zendu zenetik. Gazterik hasi zen idazten eta bere artikuluak ohiko bihurtu ziren Zeruko Argi aldizkarian. Euskal kantagintza berriko partaide nagusitarikoa izan zen. 1975an Mikel Laboa, Benito Lertxundi, Josean Artza, Josan Geliri Garai eta Lourdes Iriondorekin batera abian jarri zuen Eztok 13 taldea. Ziur nago Leteri buruz behin baino gehiagotan hitz egin dugula Durangon. Eta badirudi azken egun hauetako eguraldi hotzaren ondoren, eguzkiak berriro berotuko duela dena. Izotzondoko eguzki neguaren farre, olerkariak noiz baitiri goratzarre, emek idukitxaroz biztu garailarre, uda berri lamiek larre on batzarre. Uda berri lamiek larre on batzarre. Betik natori barrak izoztuta utziak mendia. Eguzkia aipatu dugu, bitxikeria gehiago nahi, 1956an 4 gazte elkartu ziren Memphiseko Sun Records estudiotan. Ez dakit izen hauek ezagunak egingo zaizkizuen ala ez? Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, Carl Perkins eta Johnny Cash.
$1 Million Quartet da grabazio mitiko horiek egin zituen taldeari emandako izena. Badirudi jam session hori kasualitatez gertatu zela. Elvis izan zen estudioetara iritsi zen azkena. Hori bai, musikaren historiako lehen super talde izan zen dudari gabe. Come over, baby, whole lot of shaking going on. I say, come over, baby, baby, you can't go wrong. We ain't faking, whole lot of shaking going on. Egun bitxi honetan baita ere, 1928an, Ebe de Bonafini giza eskubideen aldeko ekintzaile argentinarra jaio zen. Ebe de Bonafini Ensenadan jaio zen Argentinan, Maiatzaren plazako Amen elkartearen sortzaileetako bat eta presidentea izan zen. Erakunde horretan Jorge Rafael Bidelaren diktadura militarrean desagertutako detenituen amak bildu ziren, justizia eskatzeko eta haien seme-alaben itzulera aldarrikatzeko. Maiatzaren plazako Amen erakunde horrek ekintza ugari sortu zituen. Unibertsitate institutu bat, irrati bat, egunkari bat, kulturetxe bat. Bonafinik mundu osoan zabaldu zituen bere aldarrikapenak, Euskal Herrian bizi zen errepresioaren aurka sarritan hitz egin zuen ere. Contra el miedo, cada jueves, cada paso, era un grito de los ausentes. Madres que claman por hijos perdidos, rostros de niebla, cuerpos prohibidos. La dictadura sembró su terror, pero en la plaza nació el clamor. Eta orain dator bitxikerien artean bitxiena. Alex de la Iglesia! 1965 jaio zen Bilbon Alex de la Iglesia. Deustuko unibertsitatean ikasi zuen filosofia, baina laster hasi zen komikiaren munduan murgiltzen eta hortik zinemara igaro zen. Mirindas asesinas film laburrak izan zuen arrakastaren ondoren, El Deseok Pedro Almodobarren ekoiztetxeak finantziatu zion lehenengo film luzea, Acción Mutante. Eta hortik aurrera ibilbide profesional ikusgarria. Labur bilduz, El Día de la Bestia, La Comunidad, entzun hau, Perdita Durango. Nola lotzen dut, 800 balas edo, bueno, ez dakit ezagunena, agian, Las Brujas de Zugarramurdi. Laga biga iga, laga boga xega, zaizoi bele, alma tiro pum. Laga biga iga, laga boga xega, zaizoi bele, alma tiro pum. Gaurko saioan gurekin izango diren bitxiak ezagutu nahi dituzue? Bai, Zugarramurdiko sorginen baimenarekin, Mendukiloko Bazuloko sorginarekin hitz egingo dugu. Amaia Gobillar gurekin izango da Mendukiloko sekretu guztiak aztertzeko eta jaso berri duten sariaren inguruan xehetasun gehiago ezagutzeko. Belarodoko mojen kasu misteriotsuaren inguruan sakonduko dugu, Jangoikoaren izenean. Eta kultura, Zazpitiko Kultur Kooperatibak antolatutako 2026ko arkupe hotxak egitasmoa ezagutuko dugu. Eta eneko Iturbek hainbat notizia bitxi ekarriko dizkigu gaur bitxikerien eguna delako. Gepardo bat bezain azkarra eta arina izango bagina bezala, hasiko gara edo zer? Plazak zutan daude, eta antzokia erretzen ari den sua uretan islatzen da. Baina guk, sorginok, beti dantzatuko dugu suaren inguruan. Egunon bitxikeria zaleok abenduak lauditu gaur, eta osteguna da ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Egunon guztioi, aserrenago ezaztu, Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezei Zarandi, egunon? Egunon!
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1083 garrena du, goizak 10:18 minutu, abenduak 4, gu 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan entzuleo kongitorri guztioi izandakoa, naiz irratian zaretela, bigarren kafean. Voy a escribir algo que duela porque me jode, que todo se muera, puedo dormir con esta pena, pero la culpa es una cadena, mientras yo me retuerzo en el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Estás muy abajo. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Merina Grisen kantuanekin abiatu dugu gaurkoa mejor hemen ere hobeto gaude. Horian ere gaurko maite dutetako bat. Atzo esan nuen, bai, osorik negoela, baina erdi eskastuta, goiurik ezkauta zegoen, baina esan izuen, gorputzarekin negoziaketak abian nituela, eta negoziaketan akordi batera iritsi gara, eta nire gorputza osatuta dago. Orainik tripak pixka dolana hasita dauzkat, baina inor ez dadiak eskatu. Hontan behintzat ezkarela eriko gantza denez. Goizeko 10:20 minutu kantu honekin abiatu dugu esan da bezala eta gure txatera begirare jarri behar dugu egunon dio gorkake. Durangora nola jantzita joan behar gara Goiuri. Bueno, Egoaizea dator. Eguraldiari begira jarri naiz eta ez da aurreko urtea bezain hotza izango. Astelenean gainera eguzkia soilik ez dute iragartzen, hau da lainorik eta ez dut topatu. Eta temperatura altuak. 21 gradu, 21? Bai, abarkatu igandean ari naiz. Bueno, astelenan 19 gradu Goiuri. Bai, bueno. Ja pentsa, bihar ja minimak 12 gradukoak dira. Hori nahiko jasangarria da. Eta, zer? Bai. Bihar minima 6 gradukoa da? Txin, a ber, ze... Mexikoko Durango begiratzen ari zara? Ez, Euskal Herriko Durango, Goiuri. Minimak bihar 6 gradukoak. 12 gradu. Maxima 12 gradukoak. Maxima 15. Ez da egia. Nere iturriak hori dio. Nere iturriak dio, minimak 6, 12... Eta igandean ja eguzkia. 21 graduko maxima. Ez que bihar ez da larun bata, Badakit, larun Ez que pasazara igandera. Larun batean dago, laino euriri gabe da pixat egun transiziozkoa. 13ko minimak, 19ko maximak. 16ko maximak, bueno. Ikusten duzu, Benetan Goiuri Durango País Baskoa jartzen dira hemen. Iturriaren arabera, desberdina dela esaten dut. Aldatzen ari da, egoiza sartzen ari da Goiuri. Egia esan, bihar goizan euria egingo du, baina gero ja, badirudi ez duela euririk egingo, eta hori eskertzekoa da, bereziki, jendea ez dela ibiliko, aterkiekin, aterkia iriki, itxi, kan. Bai. Hementxe diote, zorionak mai eta bea, zorionak intu jairi urte betetzeko ospakizun horregatik, behon izuela ba, nire maite duta da, urduri nagoela, zelako abentura eta desventurak izango ditugun larun batean, atentok ibilian, argazkiak, bideoak denetarik egingo dugu, bai, egin beharko ditugu, bideo mordoa, bai, 22,5 puntuak eta dantzan diote hemendik. Bueno, izu. Nahiko txukun, niri dantza pauso bat joan egin zait. Zeratik joan zait, ari nintzelako entzuten, pegilekuna lankideak bidali digun Sor Citroen. Entzun duzu hau? Ez. Gustatuko zaizu. Sor Citroen. Baina gero entzun behar dugu... Ez, gero repurrak bere estetika propioa dauka,
baina goiza alaitzeko, ba hause biali digute. Mai Gorostiaga Pozo. Gracita Morales, protagonista, Sorcitroenen. Bai, naiz gogoratzen. Bai, esango nukela bai. Kantua Anton García Abrilena, ez? Bai, oida. Bai. Baina ez aztua zerren nagoela, Nire Markatu mai. gaur maite dut ez, gaur maite dut eza. A ber, nola, kontestuan jartzeko. Atzo irakurri nuen, aldizkari baten, izugarrezko titularra, ez dakize, ospetsuk, izen ez dut aipatuko, ez dudalako nahi, eman dit, ez dakizen bat euro, eman ditela kausa baterako, ez dut aipatu kausarik ere. Eta hori askotan gertatzen da, ez? Ospetsu famatuak direna, ez dakizen, ez dakinork eman ditu hainbeste dolar edo euro, ez dakize kausarako, izue, eman eta iso, ez esan ezer, porque ez dakit erabiltzen baduzue hori, gero publizitate egiteko zure zeari buruz, ez zait justo iruditzen. Eman dezaguni, etxetik atera naizela eta euro bat eman diola, ez dakit eskale bati. Eta juten naiz egun guztia, esaten naiz euro bat eman diote honi, euro bat eman diote honi. Ez dakit, baino ez zait justo iruditzen, eta ez zait batere gustatzen. Eta honen arira, eta ez dut gehiago sakondu nahi gau hauetan, gorrotu dut edo ez dut maite, Gabonetako telebistako maratoiak. Punto, hor ustet. Gehi bat. Orain ulertu dut. Nire maite duta da, ilargia dagoela Geminisen. Barkatu? Bai, gaur goizan bialia eta argazki bat jartzen duena luna llena en Géminis. Luna llena en Géminis. Eta niko duzu nik hau interpretatzea, Goiuri. Noski baietz. Ez da bet, ideiarik ere. Gaur super ilargi dagoela, hori badakit. Ilargi bete eta oso handia. Claro, eta zu zara Géminis. Ni Géminis naiz hori bai, barketu zenon hori bazenekiela, Goiuri. Eta horrek esan nahi du... Ez, Merkurio retrogrado egon den bezala. Egon da, ilargia Geminisen dago, ez? baina ze esan nahi du horren. Bueno, galdetuko dugu. Ez da gitu ondo. Hemen norbaiteke balin badaki honen inguruan, lagun gaitzala. Ikusi nuen lehengon, atzarazetan reel bat, nahiko xelebrea. Zego, Juri? Bueno, jartzen du, honek esan nahi duela, ilargia bihurtuko dela ideia, konexio eta hitzen inspirazio iturri. Beraz, aizu, nahiko ondo sormenerako eta gauden giro honetan, ez? Durangora goatzela gaur, bihar hasiko dela Durangoko azoka, beraz, ez dakit, ideia, hitz eta konexioen inspirazio iturri, bueno, hori hona da. Ze ondo. Kantu hau mairi dedikatuta nola, serre dagoen eta badakiten bere garaikoa dela. Zein zure maite dutako, Juri? Nere maite duta da eta sentitzen dut matraka gehiegi ematen ari banaiz, baina aitortu behar dizuet maite dudala Durangoko azoka. Eta Durangoko azokan sortzen den ekosistema hori eta giro hori pixka bat ateratzen nauelako nere egunerokotasunetik. Eta ez soilik joaten naizelako beste herri batera eta lo egiten dudalako beste herri batean eta ez dudalako nere etxean lo egiten, baizik eta elkarrizketak desberdinak direlako. Egia esan gertatzen zait gauza bat dela Durangon ikusten ditudala urtean zehar gutxi ikusten ditudan pertsona batzuk, eta orduan beraiekin ere izaten ditudan hizketaldiak ez dira izaten, nere egunerokotasunean presente ditudan lagunekin izaten ditudan hizketaldiak. Egia da nere laneko
kezkak eta batzuk egoten direla, baina beste batzuk ezain beste, ze Durangok, liburuek, diskoek eta gure konbidatuak elkarrizketatu behar izate horrek nire buruko RAM guztia hartzen du, eta orduan, ez daukat espazio gehiago beste gauzetan pentsatzeko, eta hori ona da, kasu honetan. Beste batzuetan ez da ona izaten, baina kasu honetan ona da. Are gehiago orain, banabilela hainbat prozesuetan murgilduta eta pazientzia landu behar dudala hainbat kontratuak direla, eta horrela banketxeak direla, eta horrelako kontuekin, eta nola pazientzia landu behar dudan, Durangon egongo naiz beste gauzetara, eta orduan ez naiz egongo hain kezkatuta kontratu horietan edo dana dalakoa. Beraz, maite dut garai hau, maite dut, esan aitortu behar dizuet, eguraldia lehen urtekoa baino hobexa izatea horrek ere posten hau, ze hotz handia pasatakoa naiz Durangon. Egia da, ez naizela ni eguraldiarekiko egokien jazten den pertsona. Ez. Egia da, ni beti oso txikitatik izan naizela, beti etxean esaten zidaten Doña Kalorias. Bai. Eta beti dudala beroa, eta orduan, egia esan, ez daukat arropa oso hotzarentzako kalitate altukoa den arropa, Zalantzerik gabe. Nik ez dauzkat maila termiko hiek barrutik hietxoa daukatenak, ze kriston hotza pasatzen detanketan, eta horrelako ez dauzkat horrelako plumifero, potolo, kalitate altukoak, badaukat arropa hotzarentzako, baino, egia da, nik goizetan esnatzen naizela eta beroa daukat beti. Eta orduan, jazten naizenean, ez naiz jazten, pentsatuz, hotza pasako dela. Eta orduan, egia da, ez naizela ondo jazten. Eta agian jertxe finegi hartzen dudala, edo... Jertxe hartzen baduzu. Jertxe hartzen badut. Orain ere... Gero neguerdia katarroarekin pasatzen du. Mai eta Inigo jertxearekin daude, eta ni mangamotxean nago. Bai. Eta ikusiko duzu Goiuri kaletik plumiferotxo bat jarrita, baino azpitik horrelako tiradun kamiseta batekin. Baina plumifero gainetik. 7 gradutara. Plumifero gainetik. Eta gero, 3 aste katarroak endu ezin gainetik. Ni txik nintzenean amak egiten zizkian horrelako, jartxeak eta punto egiten, eta beti esaten ziaten, ¿qué suéter tienes? Oso txiste hor ona, Mai, oso ondo. Entzuleok, goizeko 10 eta 30 minutu ditugu, eta aurrera egin behar dugu, ze Beloradoko mojen lapurretan murgildu beharrean gauden. Geratu hemen gurekin, benetan giro berezian murgilduko garelako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Se han llevado a la madre detenida y no sabemos por qué. No sabemos de ningún motivo que les lleve a realizar este acto. Muchas gracias. Abadesa atxilo eraman dute, eta ez dakigu zergatik. Ez dakigu zergatik. Eskerrik asko. Tira. Jakin,
badakigu zergatik eraman duten atxilo, Mojek esaten dute, bideo ego dute Instagramera, esan ez dakigu zergatik eraman duten atxilo, baina orain, egun batzuk pasa dira, eta badakigu ondo zer gertatu den. Entzun hau. 14. mendeko Kristo guruziltzatu bat. 17. mendeko formatu handiko 2 mihixe. 16. mendeko Bretonerako Ama Virginaren tailu bat, edo antzinako abadesa baten 1556ko testamentu bat. Atzo aurkeztu zituen Guardia Zibilak Beloradoko lapur bitxien altxorrak. Duela astebete, Burgosko Belorado monasterioko abadesa hoia, beste moja hoi bat eta antikuario bat atxilotu zituzten pelikula batekoa dirudien operazio batean. Arrapakina edo ondare historikoko 30 bat lanek osatzen dute. Horietako batzuk kalitate handikoak omen dira, eta kalkuluen arabera haien balioa 1000 eurotan dago. Pablo Palazin, Burgosko Guardia Zibilaren komandantziako bozeramaileak atzo azaldu zuenaren arabera. Antza denez, asteazken honetan, hau da, atzo ikusgai jarritako piezak polizia operazioaren barruan berreskuratutako batzuk eta komentutik erreskatatutakoak beste batzuk Urduñako monasterioan aurkitu zituzten, ostegun arratsaldean egindako miaketan, naiz eta berez Beloradoko monasteriokoak izan. Erreskatatutako artelanen artean aipatzekoak dira, esan bezala, tamaina handiko Kristo gurutziltzatu bat, piezarik zaharrena izango dena, 14. mendekoa izango baitzan, naiz eta gurutzea 20. mendekoa izan, ez? Bueno, horretan ari dira, ikertzen ari dira orain adituak. Formatu handiko bi kuadro daudela ere esan dut, San Franciscoren estigmatizazioa eta La Inmaculada izenekoak. Era berean, Bretonerako Andre Mariaren irudi bat dago, hau da, Beloradoko komentuko zaindaria omen da, eta 16. mendeko zur polikromatuzko tailu bat, 20. mendeko janzkerarekin, urrez bordatua dagoena, eta lehen aipatu dudan testamentua Maria de Velasco abadesaren testamentua, Urduñako geletako batean aurkitu zutena. Hau orain, Burgosko museoaren laguntzaz katalogatu egin beharko da, zer den baliokoa, zer den, zer ez, nork daki, agian, orain deskubritzen dute, pieza hauetakoren batek milioiak balio dituela, eta soilik Mojek zekitela benetako balioa. Bitxiena da nola hasi zen operazio hau. Legez kanpoko merkatuan ondarea eta artelanen salmenta ikustaratzen ari ziren, antza denez poliziarentzat ohikoa da, ez? Aitzen dira kuskuxeatzen ea merkatu biltzean artelanen bat agertzen dan, bueno, horretan aritzen dira. Eta, merkatu espezializatuetan ondare historikoko hainbat pieza zeudela ikusi zuten, eta orduan hasi zen polizia operazioa. Hortik tiraka Madrilgo antigualeko gauzen denda bat topatu zuten, eta bertan 17. mendeko San Antonio de Paduaren irudi bat topatu zuten. Eta badakizu nongoa zen irudi hori? Beloradoko konbentukoa hori ere, nolabait, bidaiatu zen pieza hark, Liuratutan aukak gai honek. Tardan ikertzen aritu naiz. Mojak ez, hain txintxuak, hain ongiaren zaindari. Bueno, kontua da, Beloradokoak ez direla artelanekin trafiketzen aritu ziren bakarrak, hemen tradizioa dago, eta pentsatu dut, historiaren bat kontatuko dizuedala, probestuko dudala aukera horretarako. Beraz, goazen frankismo garaietara. Jabe ez ezagunak dituzten objektu batzuk banatzen dituzuela jakinda, eta kontuan hartuta dena galdu dugula gorriek kendu digutelako, hau edo hau eskatzen dugu. Horixe izan zen formula. Zer iruditzen zaizue? Aitzaki ona da, ez? Aitzakia ona, ez ustekoa gutxi. Espainiako Ondare Artistiko Nazionalaren komisario nagusiari
1939 eta 1945 artean gutun ugari iritsi zitzaizkion, eta denetan justifikazio bera errepikatzen zen. Mi tiempo anhelé los hills en Milán. Formula hori erabilita, Moja eta apaizek arte ondarea konfiskatzeko eta babesteko batzordea gordetako 2000 pieza baino gehiago eskeratu zituzten, baita frankismoak errepresaliatutako familia errepublikarai kendutako gauza ugari ere. Mojek, esate zuten gutun hoien bidez, erlijio jarduerarako beharrezko objektuak zirela, ez? Bereiek lehen irakurri dudan bezala, aizue, gorriek denak kendu digute, eta guk orain gure jarduera, gure mezak eta gure konbentuko gauzak egiteko behar ditugu pieza hauek, eskatu egiten zituzten, baina ze pieza eskatzen zituzten. Bueno, kristalezko kopak, ispiluak, zilarrezko erretiloak, maitresnak, koadroak, baina baita Manila berdeko mantoi bat ere, koloreetako zeta zabalekin borrodaturiko loreekin, Hoi, oso garrantzitsua mezetarako izango da ziurrenik. Fue que me trasquilé, pero el pelo vuelve a crecer, la pureza está en mí y está en Marrakech. Esan bezala, Mojek gutunak idazten zituzten, eta komisaria nagusitik patroi bat sortu zuten baita ere. Esaten zieten, Moja edo apaizei, edozein lan egunetan bertatik pasatzeko, komisaria nagusi honek esleitutako objektu batzuk jasotzeko. Adibidez, Frantziskotar Klaratarren abadesa 2 aldiz hurbildu zen Medina Atxeliko dukearen kaleko bulegora, 1943ko maiatzean. Eta berarekin eraman zituen, arrosarioak, gurutzeak, erlijiontziak, zilarrezko dominak, kristalezko 6 kopa, metalezko 30 estalki, 4 erretilu eta 2 fruta ontzi. Eskaerak oso ugariak izaten ziren. Mojen bidaiak ez ziren eten, behar zutena eta nahi zutena eramatera joaten ziren. Komentuek, monasterioek edo parrokiek gurutze gotiko bat, kopoi bat eskatzen zuten, baina baita eguneroko bizitzarako erabiltzen zituzten tresna zibilak ere, eta adibide gehiago dauzkat. Boadilla del Monteko hau Madrilen dago, bertako karmeldarrek 20 artelan eraman zituzten. Ondare Artistiko Nazionaleko komisarioaren baimenarekin, naiz eta komisarioak idatzita utzi zuen, bazekiela kuadro horiek ez zirela mojen jabetzakoak. Baina, eman egin zizkieten. El Tiembloko Irutasun Santuko Beneditarren monasterioko ama nagusiak, hau Abilan dago, 23 artelan emateko eskatu zuen, naiz eta bereak ez izan, kasu honetan ez da ere, eta zer gertatu zen, eman egin zizkietela. Fray José de Loperak Segoviako Santa Maria del Parral errege monasterioko mojen prior generalak, beraienak ez ziren 100 ondasun artistiko eta kultuzko objektu jaso zituen, baina adibide gehiago. Txitxongo Frantziskotar Klaratarren komunitateko abadesak, berak hortzuen bere komunitatea eta 20 moja zauden bertan ez, beak gutun hau idatzi zuen esanez. Txitxongo Frantziskotar Klaratarren komunitateko abadesa naiz. 20 erlijiosok osatzen dute hau, zeinen konbentua erabat espoliatu eta gorriek erdiera itxi baitzuten. Jakin dut, komisariotza hori bere jabeek erreklamatu ez dituzten objektu guztiak likidatzen ari dela. Eta horregatik, zuregana jotzen dut esanez komunitate honek ez duela ia gurtzarako objekturik, ontziteriarik, beirateriarik, estalkirik eta bar. Beraz, espero duela, bere bihotzon berak gogoratzea objektu horiek nola banatzen ari den. Hori idatzi zion komisarioari 1942ko urrian. Ez dago jasota, ez dakigu oso ondo zer gertatu zen kasu horretan, badakigu komisarioa etzela oso konbentzituta geratu. Ze, emakumenek gauza asko eskatzen zituen, eta komisarioak erabaki zuen soilik kristalezko 6 kopa, metalezko 30 estalki, 5 erretilu eta metalezko pitxertxo bat ematea. Askoz gehiago eskatzen zuen abadesak, baina hori eman zion. Eta albaranean, inprimatutako ereduzko esaldia ezabatuta agertzen da,
Eta ze jartzen du abadesak? Bere jabetzakoak direla. Eta hori frogatzeko bakizu zer esaten duen? Zer? Zin egiten duela jainkoagatik eta oreagatik. Fai tremare la terra e silenzia il tuo fianco. Azkenean, espolio hau bilakatu zen muntaiakate bat bezala, ez? Errepresaliatuei milaka ondasun kendu egiten zizkieten, komisariotzak gorde egiten zituen, eta agian aurretik ja, susmo hau dago, hitzartuta zituen moja eta apaizekin, ez? Lapurtutako hauek. Eta orduan monjak etortzen ziren, esaten zuten jainkoaren izenean beraienak zirela objektu hauek, eta komisariotza nazionalarentzat antza denez nahikoa zen arrazoi hori, baliozkoa zen arrazoi hori, pieza horiek guztiak mojei emateko. Hauxe frankismo garaian gertatutakoa, baina badakigu aurrerago ere gertatu izan direla horrelakoak, behin eta berriz gaur egungo Beloradoko mojetara iritsi arte, beraz, nik ez dizuet ezer esan, baina saiatu nahi balin baduzue, orain zuek elizetara joaten eta gauzak lapurtzen, badakizu zer esan behar duzuen, jainkoaren izenean, objektu hau nerea da. Ti porto sempre, sempre, ti porto sempre, ti porto sempre, sempre. Eskerrik asko Goiuri Oziza Arandia. Goizeko 10:40 minutu dira entzuleok Rosaliaren Mio Cristo Piangi Diamanti honekin. Egingo ditugu horrengo 2 minutuak, eta segituan Eneko Iturberekin berri kurioso celebretan murgilduko gara. Entrambi abbiamo macchia e nessuno dei due può sfuggire di l'altro. C'è sempre qualcosa di te che ancora non so come il lato nascosto della luna una volta svelato, so che non lo dimenticherò. Quanti pugni ti hanno dato che avrebbero dovuto essere abbracci, e quanti abbracci hai dato che avrebbero potuto essere pugni. Mio caro amico, l'amore che non si sceglie, non si lascia cadere. Mio caro amico, con te la gravità è graziosa, la grazia è grave. Il mio Cristo piange diamanti. Ze gustu duzu oraintxe gu sintonizatu berri gaituenak pentsatuko dela arrati entzuten ari dela? Ez dakit, agian bai, agian. Edo beste galdera egingo dizuet, Eneko Iturbe egunon. Egunon. Ze gustu duzu arrati-ratian Rosalia jarriko dutela? Ui, ez dakit. Ez dakit. Zara, pixkate eregia, uste duzu dela? Bai. Ez dakit, kristautasunak nola bizi duen, hori aztertu alda. Bueno, dena aztertu da, nien naiz denetaz enteratzen. Rosaliaren disko hau kristautasunetik aztertu da? Bai. Abadeak ados daude, gustora daude? Uste dut munillari elkarrizketa baten galdetu diotela. Hori jakin nahi nuen. Bai. Baita, uste duzu gustora? Noski gustora daudela. Rosaliaren diskoko abesti batean esaten da, badagoela utxune bat, soilik ingeles ez da, eta orduan ez dakit euskaraz oso ondo nolo esan baina. Esan nik itzuliko izu. Esaten zer, badagoela utxune bat soilik alderdi divinoak bete dezakeena. Ez du esaten jainkoak, divinoa hitza esaten du, orduan bakoitzaren zatagian hori gauza bat da ez, baina horrekin
nik uste apaizak pozik daudela, ez? Gaur egungo abeslari ospetxeunetako bat aipatuz, alderdi espiritual hori landu behar dela, edo behintzator badagoela utxune bat, nik uste dut apaiza bat entzatori posteko modukoa izango dela. Gero abesten du Rosaliak, tras-tras, txinpitxampa, eta igual horrekin ez daude... Txakatxun, txatxun, txun, txakatxakatxun. Ez daude hain pozik, baina nik uste dut... Ez dakit. Albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan merezi dutenak. Hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxean dituzu, baina zugabe ni tristetxu ibilinaz. Onartu behar dizuet, La Txama, Fane, Tata, Txik Juarez eta Denesoren bihotzian kantu hau, asko dudala gustoko. Oso dudala gustoko barkatu. Bezarkada bat gorde zuretzat, aletxia garestiei urten jat. Enego Iturbe bildu dituztu, notizia xelebre xamar batzuk, Bai. Mai Gorostiaga pozori omen alditxo egiteko. Ara, niretzat. Bai, zuretzat. Aserren nola zinen mai izan du gaur ere. Vale. Bai, gainera gaur dazkat notizi potenteak, Bai, Ea laitzan egin. Bai. Eneko Iturbe Otamendi, notizia xelebretan aditua. Hori da. Bueno, hasiko naiz lehenengoarekin. Bai. Igeltxero batek tunel bat egin du, bere maitalea ezkutuan ikusteko, eta maitalearen senarrak aurkitu egin ditu. Egia esan ez dakiz zeatikan, Zeatikan izan daiteke. A ber. Berriro, Igeltxero batek egin du tunel bat, Bai, bere maitalearekin egoteko, bere maitalearen senarrak ez ikusi gabe. Kontua da, ez dakiguna da, tunel hau egin duen bere maitalearen etxean, edo bere etxean, bere maitalearen etxean izango da. Ez, batetik bestera, lotzen duen tunel bat. Beraz, hain urrutit ziren bizi? Ez, auzokideak ziren. Auzokideak ziren, eta tunel bat egin du batetik bestera. Bueno, oso ondo lotuta, lehenengo lotura ederra, porque, a ver, hemen Tolosan beti esan da, Santa Claratik eta San Franciscora beti tunel bat egon zela, eta komunikatuta zegoela, eta Euskal Honor tunel bat dagoela, maitalek zirelako. Seion bat metro gongo dira. Ondo lotu. Gehiago. Bueno, ez dakitzen bada. Pentsatu lurrazkian nahiko zuzen egingo zutela, ez? Ez daukot ideiarik ere inago. Ikuren txesango izu, ze distantzia dauen, oso nere gai gustokoa izaten daue. Distantziak. Mara zuzenan 100 metro. Distantziak, nere gai gustokoena. Distantziak. Bai, distantziak neurtzea da oso gustoko da. Etxe bizita distantzik neurtzen. Bai, denbora asko eskaini diot bizitzan distantziak neurtzea. Zen badago nere Ozkaiutik, nere Ohera, zen badago Antanan Adibotik, Kopenhagera. Zen badago Mandotik telebistara. Arrituko zinatekete, baina lerro zuzenean, 300 metro dude. Lareun esan, bai. Bai, ataritik atarira egin du nik neurketa, pixka barrurago egingo bagenu, 340 metro. Sakristiatatik, ia 400 metro. Sakristia justu atzekaldean daude, bata bestearen kontra begira. Bata mendebaldera begira eta beste ekialdera begira daude, beraz, sakristietan, ia 400 metro izango dira, bai. Eta tunel bat osatu du, beraz, auzoan bere maitalen etxera joateko. Bai, hau Mexikon gertatu da. Ándele, es como se le ocurre, mi cuate, lo agarraron. Alberto da igeltxeroa. Alberto, no mames. Me paneguen nik la txama oso ondo zetorrela hemen. Bai. Alberto, pues, ¿cómo lo hiciste, güey? Eta, bueno, horrela, bere ezkontza kanpoko inorrekin, bere ezkonkideak desleialtasuna aurkitu ez ezan, gizonak bere ezagutzak baliatu zituen tunel hau egiteko, pentsatuz, ez dutela harrapatuko. Eta nahiko epikoa da, Oso epikoa. Guapísimo. Bai, jasan historia... Zuzer egin duzu maitasuna tunel bat. Pentsa, Mexikarrek daukete hitz berarekin hainbeste esan nahi, kaso honetan Alberto hori esan barko geniokela. Alberto, te la mamaste, güey. Pero pues ya no te la mamaron más. Es que mexikar kultura ikaragarria. Pergaitzarekin dauzkazu positiboak, negatiboak, baldintzakoak, mamarrekin ere, bai. Bueno, bietako inorketzuen espero, batean, etxean zegoelarik,
senarra agertuko zela, eta uste baino lehenago iritsi zen lanetik, eta baina biak harrapatu zituen, harrapatu beharretzen momentuan, eta orduan, esango dugu Albertok ies egin zuen tuneletikan, eta senarra ere atzetik joan zitzaion segika tuneletikan, eta azkenean senarrak ikusi zuenean bere bizilaguna zela, erabaki zuen, bere emazteari esatea, aizu. Jakin Alberto, nere emaztearekin, amodio historio bat izan duela. Hori Albertoren emazteari? Bai. Alberto ere bazen, biak. Galdetzen zioten Albertori orduztik. Mundu honetan harrapatuta. Tunel horretan harrapatuta. Epiko bihurtzeko historia. Eman dezagun, tunelaren hasieran igeltxeroa mexikarra da eta iparraldean dago, bere maitalia da, estatu batukoa eta beste alden dago, eta tunela da pasatzeko beste aldera, eta maitaliaren senarra dala polizin bat edo Texasekoa. Eta orduan hemen daukagu historio polit bat, Historio migratorio, sexoafektibo, igeltxeristiko... Ez da kasua, baina, bai. Bat izpilu aurrean mutua bizitza daukaitxu. Gauza esan baizuet, tunelarena dago ondo etxera sartzeko inork ikusi gabe, baina baina etxean zaudela, harrapatzeko arriskua igual da. Bai, esan bai. Eta gainera, tunela jartze balin badezu, eske jarraitze gutxakin ja, iritsiko zea, bestearen etxera. Bainunera ez duzun zure etxerako sarbidean olako kistonate puxka jartzen, eta orduan araño iritsita ere ez du jakingo non dagoen. Ez, lurrazpitik. Ez dakit nola... Zuk tunel bat egin baduzu berak ere atean noiz botako du, ez dakit. Eta orduztik Alberto eta Marianak ez dute berriro. Rapatuta. Tira, berri gehiago nahi ditugu, eneko? Oain, Mexikotik barkatu, Badalonara salto egingo du. Asko altin. Badalonan, bilatokia irikidie maskotei, haien bidelagunari edo jabei agur esan diezaioten. Ados. Eta Badalonako behiatokiak zerbitzu aitzindari hau jarri du martxan, eta bertako instalazioeteko ateak ireki dizkielako maskotei, beraien jabei agur esateko. Ehorztetxea kudeatzen duen Pompas Funebres Badalonako finantza eta administrazio zuzendari den Joan Aier, ez dakit nola ahoskatzen den, Joan Aierrek azaldu duenez, 11 animaliak dagoeneko agur esan diete haien jabei eta gehienak txakurrak eta katuak. Eta zuzendariak esan duenez, maskotaren dolua, ekintza hori ezin izan duenean egin, askoz luzeagoa da, ze maskotekin askotan gertatzen dena da, haien jabea hiltzen denean, zai geratzen direla. Ezta? Ikusi dezakugu adibidez, Hachiko filmean. Ez dira kontziente askotan, jabea hilela eta beraz, bere zai geratzen dira. A ber, pasagara, kriston temazo alai eta dantzagarritik Hachikora, Eta, albiste xeloren maientzat. Nik horrela ezin dut. Ni triste gartzen naiz gai honekin, badakizueneko badagoela webgune bat dela Does the Dog Die. Tardun, zuk esaten dizu norbaitek. Ikusiko dugu Terminator? Tardun, zuk esaten zu, etxaran. doesthedogdie.com sartzen zara, jartzen duzu Terminator, eta esaten dizu berde edo gorri. Ea pelikula horretan txakurren bat hiltzen den ala ez. Eta orduan, txakurren bat hiltzen bali bada pelikula horretan, zuk esaten dizu lagunari. Nik Terminator, ez dut ikusiko. Terminator esan dut, baina, edo zain. Haian batzuetan badakizu... doesthedogdie.com Bai, batzuetan badakizu gertatzen dela, ez? Pelikula batzuetan gaia zentrala delako, edo trailerrean ikusten delako, baina beste batzuetan, eske niri gertatu izan zait, agian inkluso gidoiarekin, ez zela bat ere beharrezkoa, txakurra hiltzea, baina sartu nahi izan diote, eszena horrela emotibo bat, eta hori sartzen dute, eta gero jenila triste geratzen naiz,
Betirako. Maspalomas jarri dut da jartzen. Does the dog die? No. Ai, eske... Does a cat die? No. Katuak ere esaten diz? Does an animal die? No. Lehen txakurrak bakarrik? Does a pet die? No. Ai, ama. Is someone sexually assaulted? Bueno, igual itzulpenak egiten hasi barraukagu, galdetu dut hor gatua, animaliaren bat, etxeko animaliaren bat, norbait erasotu alda sexualki, ez. Bere rodajean animaliarik zauritu ote zuten, ez. Badago txakurrik borrokan, ez. Eta ja errepikatzen doa. Animali hildakoren bat badago, pedofiliarik badago, norbaitek botaka egiten aldu, zaldiri matiltzen alda, animalin bate abandonatzen ote duten, umeren baten abusorik ba ote dagon, bueno, ez, dena ez. Maspalomas da, all good. Is there sexual content? Yes, Maspalomasen badago eduki sexuala, bai. Eta beste zer gehiago, are there homophobic slurs? Badaude. Eta esaten dizu baietz? Bai. Baina hau Does the dog die da? DoesTheDogDie.com. Egin dute orain sekulako... Bai. Are there nude scenes? Biluzik badaude dago norbait, edo eraso homofobikorik baote dago, beste galdera zen, baietz, badaudelako. Are there flashing lights or images? Yes, hau adidez goiurientzako oso garrantzitsua da. Bai, daukagunok gaixatasunen bat fotosentsibleak garenok, izan daiteke epilepsiaren gatik, baina izan daiteke beste neurodivergentziaren baten gatik, edo dena delakoa, hori ere garrantzitsua izaten. Bire hauze interesgarriago, Juri? Is there a large age gap? Baldago adin arrakala hundirik. Hori enekien. Eta Maspalomasen gertatzen da. Kuriosoa. Bai, baina informazio oneraino, Bai, eta egiten dizu, orain ikusten ari naiz, lehen zen pelikulentzat soilik eta txakurrei buruzko informazioa. Orain ikusten dut, ikusentzunezkoa telesailentzat ere badagoela. Jara. Oi, ama. Baldago hate speech, gorroto diskursorik edo, eta baietz, eta zer gehiago, baldago izan LGBT plus person outed, alegia, baztertua esango zan outit ez, Juri? Baztertua ez. Bere goz kontra zuk esatea pertsona hau lesbiana da, adibidez. Armairutik ateratzea pertsona horrek nahi ez duenean. Pentsa, ze sakon hau, baldago dementzia edo Alzheimer kasurik. Eta gauza gehiago daude hemen ezin dudanak esan, zeia spoiler egitea litzateke. Baina ikusten ari naiz, jendeak egiten dituela galderak, eta gero bozkatu egiten duzula. Zen isartu naiz adibidez Desperate Housewives telesaileko horretan, eta hemen galderetan, ez da agertzen dementziari buruzko galderarik, adibidez, zordan jendeak egiten ditu galderak begia, bortxaketak aipatzen dira? Ez. Bueno, zema galdera. Galdera pilo bat, informazio pilo bat daukaz. Torturarik baldago... Bueno, denetarik, hemen dena jakin dezakezu, zure beldurrak anitzak izan daitezke. Ai, triste dagoen animalirik baldago. Bueno, hori guztia, topatuko duzu webune horretan, enekoren notiziatik horra iritsi gara, hemendik notizia serioago eta azken ordukoen bilagoaz Bilboko estudioetara, eta segituen jarraituko dugu zuekin entzuleok. Itxaso Leon, Bilboko estudioetan zuzenean egunon. Barkatu Itxaso, hemen azken pauso bat egiteko utzi dut. Orain Itxaso Leon egunon. Orain egunon. Kontatuko dugu auzoan bizi elkarteak elkarretaratzea egin duela ostegun honetan Alokabidek Gasteizen duen egoitzaren aurrean. Hain zuzen alokairu sozialeko etxebizitzetan bizi diren adingabeak dituzten bi familia etxegabetzeko arriskuan daudela salatzeko. Adierazi duenez, erakunde publikoak Hamid eta bere familia etxetik atera nahi ditu eta azpierrentatzaile batek Xamiraren familia kalean utzi nahi du. Etxebizitzaren sindikatuak ohar batean azaldu duenez, bi familia horiek tartean 4 adingabe argietenak eta arazo elektrikoak izandakoak dira. Iberdrolak behin eta berriz etendu Hamiden familiaren etxebizitzako elektrizitatea, multinazionalak aurtengo lehen 9 hilabeteetan 5.307 milioi euroko irabaziak izan dituenak antolakundu horrek gogora ekarri duenez, ez die uzten elektrizitatea berrezartzen eta bere izenean jartzen. Eta gogorarazi du dagoeneko hasi dela izotza egiten gauez Gasteizen 0 azpiko temperaturekin.
Era berean udalak erroldatzeko duen eskubidea urratu izana kritikatu du hilabete luzez Xamiraren familia erroldarik gabe egon delako antolaketaren eta borrokaren bidez ordea lehenik eta behin errolda soziala lortuko dutela esan dute eta ondoren bizi diren etxe bizitzan erroldatzea. Eta hain zuzen gai honen inguruan badugu beste aipagai bat gaur goizean Naiz irratian zuten aritu bazarete jakingo duzue Lander Martinez lankidea Martutenera bertaratu dela gaur goizean izan ere Martuteneko Institutu Zaharrean gaua igarotzen ari ziren 100 gora pertsona euren borondatez atera dira eraikinetik ostegun honetarako finkatua zegoen etxegabetzeari erantzunez udalak iragarri du erdiak La Sirena aterpetxean birkokatuko direla. Eta honen inguruan azken ordua eman digu Landerrek aipatu digu 6 pertsona identifikatu dituztela oraingoz guztira, 3 Polizia Nazionalak eraman dituela, beste 2 ateratzea utzi dietela, eta bat daukatela oraindik kordoiaren barruan, beraz, esan bezala, badugu Naiz irratiaren eta Naizen presentzia Martuten inguruan, jarraituko dugu honen eta beste hainbat gairen inguruan berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, adi jarraituko dugu guzti honen garapena, eta eguerdiko 12etan informazio gehiago eskainiko diegu entzulei hementxe. Naiz irratian 11:04 minutu izango dira segituan, eta guk oraindik azken notizia xelebre xamar bat eskaini bar diegu, gure entzulei, aurrera egiteko, zeneko Iturbe gurekin dugu, eta badauka oraindik, eta animalien giroan jarraitu bar dugu gainera. Bai, hori da. Goiurui eta Mai ustetzen ere antzen dela, ez dakit gogoratuko zeraten, nola kontatu nuen behin txerri bat mozkortu egin zela. Bai, hombre. Txerri bakoitzari bere San Miguela inizu zela. Eta gero gertatu zitzaigun, urrengo egunean kalean nengoela ni pintxo bat jaten. Bai. Txerrikiren bat jaten, eta Mai topatu nuen, eta esan zidan, zer da, mozkortutako txerria? Bai, ondo gogoratzen gara. Oraingoan ez da txerri bat, baizik eta mapatxe bat. Mapatxe batek Virginiako likore denda baten sartu da, eta lokaleko komunean konorteri gabe amaitu du. Ai, ama, nire lagun batik gertatu zitzaion. Baina, gaixua. Eta, asunto izan da, likore dendan sartu zen, eta komunean bukatu zuen, itxuraz, konorteri gabe. Saretan ja ez izena jarri zaio, eta da, parrandazalea. Ez izen ez ezagutzen dute, sareetan. Eta, dendaren sabaitik sartu zen, eta gutxi gora bera, $250, hau da, €214 likore botillak hautsi zituen, eta pentsatzen dut artean, edan ere baten edango zuela. Eta, agintariek, beraz, komunean aurkitu zutenean, mapatxa, behin konortea galduta, atxilotu, ez dakit, esan daiteken. Nola esan beharko litz, Zagatu nahi zeneko hitz bat bilatzen, baina ez dut bat. Atxilotu baino gehiago agian, kontrolatu egin dute mapatxa, eta behin ikusi, mozkorra pasa zitzaionean, aske utzi zuten. Eta ustez... Kargurik gabe. Bai, pentsatzen, nik uste baietz. Eta ustez, historiako resakarik handienarekin, eta txarrena. Ustut begizulo potola geratu zaizkio. Bai, agian bai. La tierra se queda y la vida se apaga. Yo creo en el amor. Hemendik aurrera jarri behar da alkoholi botella eta aurren eskura ez utzi eta animalen ezta. Gainera, konturatu geha lehen Imanolekin dengola deskurritu dut albiste hau. Eta informaziaren iturria, bideotako iturri baten izena zen, Hanover. Eta hangover, esate bali maizu, hangover da resaka, ingelesez, eta guk lotura hori egin du, Imanolek egin du, eta hori, beste kuriso egitu zego. Hori, txiste hau egiten zen, orain salsa rosa egingo dut pixkat, frentxa rosa. Ostra! Ezkondu zirenean, Espainiako errege Felipe eta erregina Letizia, ezkontza horretara gonbidatuta zegoen, Hanoverreko Ernesto de Hanover. Arrigarriena da nik jakitea. Bai. Hanoverreko konde duke ezakit zer den, baina aristokraziako kidea. Naiko mapatxe, bai. Eta goizean, etzen iritsi elizkizunera, resakarekin zegoelako.
eta Hanoverreko kondea zen, eta orduan Ernesto Hangover. Bai, hori da. Eneko Iturbe, placer Bai. bat, eta mila esker, egun batzutan jai izango duzu. Bai. Gu Durangora goaz, astelenean ere jai zuretzat, baina aste artean ikusiko du elkar. Bai. Zu energiarekin etorri aste artean, ze Julen Goiuri eta Irurek etorriko gara, hiru mapatxe ajedun bezala. Imaginatzen. Beraz, ekarri energia, ideiaren bat buruan, eta eta aspirina batzuk edo. Vale, perfecto. Eneko, zaindu. Bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Orain, garena, ez gara izan ginena, baina hori du bidea. Beti pentsatu izan dut oso zaila dela haur bati izena jartzea. Aditu batzuk diote izenak nortasunean eragina duela, eta beraz ondo pentsatzeko moduko dela. Aukera asko daude. Umea jaio den egunean santutegia begiratzea eta santu baten izena jartzea. Egia esan aspaldi honetan ohitura hori galdu egin da. Beste aukera bat da liburu bateko protagonistaren izena jartzea, edo pelikula bateko pertsonaiarena. Ez da bat ere erraza. Eta hori, etxe guztietan egiten dugun zerbait dela. Garena, ez gara izan ginena. Pentsa zein zaila izango den aurkikuntza bat egin eta aurkikuntza horri izena jarri behar izatea. Horregatik, zientziaren munduan aurkikuntza egin duenaren abizena jarri hoi da. Haze orea. Bakizu ezer, hori gertatu zaiola gure hurrengo gonbidatuari, Amaia Gobillarri. Katalogatu gabeko troglobio bat aurkitu zuela, orain dela 5 urte, eta bitxitoak bere izena daukala. Triskoniskoides Gobillari, edo horrelako zerbait ziur geizki esan dudala. Kontua da, Amaia lurraren gainetik eta azpitik ibiltzen dela, mendukiloko bazuloko arduraduna delako, eta egia esan berak nik baino asko hobeto esango duela, bitxito horren izena, beraz, gurean dago, gure pantailaren beste aldean. Eta mikrofonoa zabaldu berri duenez, agurtu dezakegu, Amaia Gobillar, egun hon eta ongi etorri. Egun hon, eskerrik asko. Bueno, joan den astean saiatu ginen, baina lurrazpiak bere tempo eta bere neurriak ditu. Eta gaur lurgainean zaudela baliatuko dugu, zurekin lasai egoteko. Asgintezke leku askotatik, baina nien naiz atrebitzen Amaiari galdera bat egiten, ezpaldin bada lehenago gure kolaboratzaile eta lagunden Andoni Mateosi hitza eman da. Eta Andoni Mateosek audio bat bidali dugu Amaiarentzat, eta uste dut, hemendik abiatu behar dugula. Kaixo bigarren kafeko talde guztia eta batez ere Mai eta Amaia haze gonbidatu daukazuena gaur hor zuekin. Segurazki disfrutatuko dezue pila bat berarekin. Ze esan behar nun, aspaldi ikusi gabe dauket Amaia, baina asko maite deten pertsona bada, azkenen, Iñaki Alonsoren bitartez ezagutu nun pertsona bat izan zen, eta egon naizen bakasu momentu gutxi horietan, asko markatu nauen pertsona bat izan da. Ez dakit galdera bat egin edo ez egin, baina batez ere eta azpimarratu bere lana, hau da, mendukiloko bazuloan egiten duen lana, orain arte egindako guztia, karsta, espeleologia, paisaia ilun hori ez, lurrazpian gelditzen den paisaia hori nola gizarteratzen duen, turismora begira, baina hezkuntzara begira ere bai, gaztetxoetatik pertsona helduetara, ikeragarria dela egiten duena, eta hori azpimarratu behar den zerbait dela. Zer gehi esan, nik gogoratzen dut gurasokin, oin dela ja urte desente, bisitatu nuen mendukilo, eta lehurauta gelditu nintzen, eta gaur egun ez, nire ikerketa
adar horretan jakitea mendukiloko kobazuloa zer nolako leku estrategiko den paleoklima aztertzeko, izan espeleoteman bitartez, izan aztarnategi arkeologikoaren bitartez, baduelako nolabait aztarna txiki bat bertan, ikeragarria da etxetik gertu edukitzea hori, Euskal Herrian puntu hori edukitzea, eta ez bakarrik mendukilo, baizik eta hor Aralarko sistema guzti horretan, Araxesko baiaran ezagutzen dien gainontzeko kobazuloak baita ere, nolabait esateko balio handia dute ikerketari begira eta gizartearetzei begira, jendeak ezagutzeko eta jakiteko zer dagoen horrazpian. Normalean ez dela oso eskuragarria duten edo bertara sartzeko ez dela oso erresa izaten. Hoxe, asko ze gehiago luzatu gabe. Besarka handi bat, Amaiari, besarka handi bat bigarren kafeko kide guztiei, aspaldi ez naizela bertan egon, beste gabe nire egoeragatik lanean topera nabil, eta ez dut tarterik bilatzen zuen gana juteko, baina pendiente daukaten zerbait da, eta irrikaz, ezta, nire gaiak nire ikerketako interesuekin partekatzeko, eta besarka da Amaiari, Iñaki Alonsoren omenean baita ere nik uste merezi duen norbait daukezuela hor, bere inguruan baita ere hitz egiteko, eta disfrutatu ezazue. Gauza bat esan dezakegu, guk Andoni Mateos asko maite dugula, baina Andoni Mateosek Amaia Gobiler ere asko maite duela agerian geratu zaigu, eta uste dut Amaia beharrezkoa zela Andoni irileko egitea guk elkarrizketa honetan ezertan hasi aurretik, ezta? Bueno, hitzik gabe geratu naiz, sorpresa handia hartu dut, eta bueno, pues lurmun azpi honetan ibiltzen garenok elkar asko maite gara, eta bueno, pues elkar lortu ginduna, Mairekin batera gure laguna da, Iñaki Alonso, superheroia eta kapa gabekoa dena, Eta, bueno, eskerrik asko, mesutxo horrengatik, Andoni, eta ea laster ikusten dugu lur gainean edo lurrazalean, mi esker, Bueno, behin baino gehiagotan aipatu dugu hemen Iñaki Alonso indio, berak, egindakoa, bere frontalaren argia jarraitzen ala piztuta, hoxe, Andoni bezalako pertsonengatik, Amaia bezalako pertsonengatik, Monte Solidarios, Aitor Bentudeira, eta hainbeste jende landalan jarraitzen direla, juntasunean, beste guztiei argia emateko, ez, Amaia? Alaxe da, legatu hori itxin induen behintzat niri, Iñaki hori gaixotasuna nahiko aurreratua zeukala, deitu ninduen Tolosara joateko eta eman zidan bere kaskoa, bere buru argiarekin, eta pentsatuzun izan behar nintzela, argi hori jarraitu hartzuena pizten, eta, bueno, alaxe da, jarraitzen dut kasko horrekin, maitasuna handiz, eta, bueno, nik uste dut lurrazpitik ez naizela beriztuko, bizitza bukatu arte, hasi argi hori mantenduko dut, beti, ez dakit nola esan. Eta argi horren itzala, ez dakit, luzea da, eta handia da, esan nahi dut, asko argitzen du. Guendala gutxi irakurriet, saritua izan zaretela, mendukilo kobazuloan. Azteko zorionak, bikoitza, alde batetik, 20. urte hurrena delako aurten, uste dut hasierat, ekintzaz betetako urtea izan duzuela, eta beste alde batetik, izugarrizko saria jaso duzuela, mendukiloko leizeak, Espainiako koba turistikoen bikaintasunaren saria. Ze suposatzen du horrek? Nik uste dut hau dela sari bat, jarraitzeko hildo berean, lan forma berdina eta hobetzen, Mendukilo 2005 urtean ireki zituen berateak, publikoari, eta 20 urte hauetan bihotzarekin, lan egin izan dugu, saiatzen lurrazpi hau, ondare fragil hau, azalaratzen, kanporatzen, jendeari erakusten, hezitzen, eta baita, bertan egin diren lanak, nahi dut esan, atonketaren kontuan eta beti errespetuz jokatu izan da naturarekin, eta hori sariaren parte batek bultzatu du,
egiten ditugun programa didaktikoak eskolekin ere balio handia eman izan diote, eta gero kobazuloa denok ezagutu ahal izateko egin diren gauzak, ez? Bai pertsona gorrendako, itzuendako, mugikortasun falta duen jendearentzako, eta, accesibilitate hori, saiatu gara, era polit batean egiten, eta, hori goraipatu izan digute, eta jakinda, gure leizezulo hau, edo kobazulo hau, herri txiki batean dagola, eta udaletxe txiki batzuen lepoan dagola, egin diren lanak miresgarriak dira, errezena izaten da diruarekin lan egin alizatea, eta kasu honetan diru gutxirekin lortu izan dugu bihotzan laguntzarekin heltzea puntu honetara arte. Eta nazionala da, eta guretzat onura bat, konpetitzea Kriston kobazulo eta ez dakite aurrekontu handiak dituzten beste kobazulo batzuekin. Ni lekuko izan naiz, jo naiz, ez dakit pasei aldiz baiumekin, ikerketa bat egiteko antzeslamatu baterako, eta bar. Esango nukela, igual diru gutxi, baina oso aberatsak zaretela, izugarrizko taldea daukazuela. Ni beti jo naizenean ikusi izugarrizko ekipoa. Maiala da. Guiruak ez bagina izango, nik uste horrela etzuela funtzionatuko, ez? Azkenean pili-mili tarraskamele gara, hola ditzen gara, artean. Eta holan da, ez? Bakoitzak aportatzen du duena, ez? Edo dituen balore indartsuenak, ez? Bakoitza niri administrazioan jartzen banauzu, segurazki ez nukela ez errongi egingo, baina, sortasuna edo ez dakit zen, ez? Zerbait sortzeana barria, ez dakit burua batzutan egan egiten dit, eta egan edo buelo horretan, ez, lortzen diren emaitzak onak dira, eta gero badugu beste neska, ez, hirugarren bat, hori, neska hori oso laukia dela, ez, eta dispertsatzen garen pertsonei laguntzen gaitu. Orduan, egiten zaituz lurrera jeitsi Amaia edo lurrera igo, zuen kasuan bilek baino. Alaxe da, bai. Hori, kriston lantaldea garela, eta, egunerokotasuna aurrera ateratzen dugu, hiruan esfuertzuarekin, eta esaten dugun bezala, pasioak, ez, ulertzen dira zer nahi duen esan, ez, pasioak lortzen du, horrela jarraitzea lanean, ez, hiruko lantalde ederronekin. Guendale hilabete batzuk egon ginen auzoko umekin, amarotzeko umekin, eta goratzen ez bueltan auzoan, arratsalde hortan, bisita pasata, Baskaria lekun berrin super goxoa ere, eta, bueltan auzoan jolasten, eta umekin horrelako bileratxo, ze ikusi dugu goizean, zaztak izer, eta esango nukela, como 3 ardatz zirela, ez? Alde bat, ume txiki batek esango, enekien izenarena mendikuiu, beste batek aipatu zuen, zerako forma exzentrikok eta ez dakizer, eta beste batek esan zuen, ez nekien xomorrotxok eta bizia zegoela hor barruan. Ez dakit 3 ardatzoiek, esan nahi dut, auzoko umek ikerketa hona izuten, o zerbait falta zitzaien? Azkenean hori asaltzen ditugun gaiak dira, ez? Eta, azkenean mendiko ikuilua da, mendukillo, ez? Andonik esan du, ez? Aztarnatek bet daukagu lehendabiziko gelan, metal garaikoa, ez? Duela 3000 urtekoa, horrek esaten gaitu gainera, ez? Aralarrek duen ondare derroderi, ez? Artzaintza, ez? Duela 3000 urte artzaiak ja ibiltzen zirela eta gaur egun ere artzaiak ditugula, orduan 3000 urteetan zehar lanbide hori jarraitu izan dela eta mantendu izan dela, naiz eta oso gogorra izan, eta beraiek erabiltzen zutela lehendabiziko gela. Gero formazio exzentriko horiek, ez? Azkenean, lurrazpi horretan sortzen diren gravitatearen kontra hasten diren formazio, kristalesko formazio horiek bitxiak dira, kobazulo guztietan ez dira ikusten, eta, punto horrekin geratzea ere, nahiko exzentrikoa da, polita da, eta gero, lurrazpiko fauna hori, ez? Dirudi olako toki berezian, ez, argizpiak aigatzen ez diren toki horretan, non temperatura urte guztian berdina da, oda egunak eta gauak ez dira existitzen, urtaroak ez dira existitzen, ia soinurik ez dago, eta bertan, ibiltzea, ez, animaliak egotea, ez, bizitza bat egotea, bitxia da, eta nola, hori, evoluzio horren bitartez, eta, aurrei pila bat ditzen diatentzioa, ez, olako animali txiki batzuk, itxuak direnak, koloreaz dutenak, eta egitea gainera, Aralarren, ez dakite, biodibertsitatearen inguruan aberastasuna, ez? Aralarren momentu enten baditugu 19 mota,
bakarrik aralarren ezagutzen ditugula, ez? Hau da, aralarrek badauka munduan txintxeta bat, olako fauna ez ezagunari esker, ez? Eta hori, isladatzea eta aurrak horrekin geratzea polita da, ez? Askotan kobazulo turistikoetan erakutsi dira ama birjinak, erakutsi dira erregemagoak eta txispun. Eta guk uste dugu, ez, benetan miresten dugunak lurrazpia altxor bat dela ikerketarako, lehen Andonek aipatu digu paleoklimaren inguruan, ez? Espeleotema hauek, ez, formazio hauek, milaka urtetan sortzen direnak, hor barnean gordetzen da antxinako klima. Hau da, duela 3.000 urte, 2.000 urte, 500 urte, ze klima mota izan dugun, eta bizigaren aldaketa klimatiko horren aurrean, uste dugu, zaindu beharreko eta gainera, balorean jartzeko dela. Eta, hortan gabiltza, ez? Balorean jartzen, eta beti esaten dugu gauza bat, edo ni horrela pentsatzen dut, ez? Ezagutzen ez duzuna, ezin duzu maitatu. Baina gainera, ailegatzen bazaizu, eta lako bisita batean ailegatzen bazaizu, etorkizunera begira zainduko duzu. Eta pixkat gure mesua hori da, ez? Balorean jarri, ulertu, eta denon artean zaintzea, ez? Piko lurrao, nun leon ez dakit. Bueno, egunero, gazue ikastetxen bisitak, jende piloa gerturatzen da, zuekin egiteko bisita gidatuak, gehiago ikasteko pedagogia arlotik, uste dut izugarrizko lan egiten duzuela, eta aparte, esango nukela, ekitaldi paralelok edo baduzkazue denetatik, niego naiz barro egiten, esate baterako. Lentzero etorriko da, eta pertsonaje mitologikok egin dira kanpoko txangok esplikatzeko kanpoaldean zer dagoen, gero barruka ulertzeko, escape room eta altxorren bila, eta, tailerrak, ez dakit, xagusarren gehiago ezagutzeko tailerrak, denetatik, 3 zarete, baina ez dakit, 70 bat egula, ez? Bai, azkenean nik uste, esparru honek, toki honek ematen digu, mila gauzetaz hitz egin ahal izateko. Lurrazpia beti izan da toki mistiko bat, toki berezi bat, kasu honetan mitologiarekin erabat lotura duena, eta hor, aipatu duzu lehen, gure laguna Aitor Bentureira, aditua den mitologian, eta berak ere solstizioarekin batera egin zigun. Nik uste dut lantalde hau geratuko bazen estankatua hilko zela, eta holako gauzak egiterakoan, beti burua martxan izatean, beti tentsio punto bat izatea, gauza berriak egiteko, horrek bizitza ematen dizula eta horrek mantentzen zaitula ilusionatua. Eta holan da, azkenean, hau da pasio bat, bizimodu bat da, eta, Telecinco ez dugunez ikusten lehen esan duzen, prentxarrosa hori ez dugunez kontsumitzen, eta zentro komerzialak ez da ere, hau da guri, ez dakit, gustatzen zaiguna egitea, ez? Nola bukatu, Amaia, mila esker, eta ez daki gonbidapen bat, eman ezagun, oraindik badago baten bat, ez du ezagutzen, mendukilo, gutxi gelituko dira, baina seguro gongo dela. Zer esan, nola gonbidatu? Zientzilariek esaten duten bezala, lurrazpia da ezagutzeke geratzen zaigun azken kontinentea, jakinda gitxo gara bera 25.000 kilometro ezagutzen direla, hau da ulertzearren diametro kuatoriala bi aldiz, gure planeta moztuta, erditik, alde batetik bestera, hori bakarrik ezagutzen da, pentsautzen bat dagoen deskubritzeko, eta gure etxe ondoan deskubritzeko aukera dugu lurrazpi hori, azken kontinente hori, ez garela joan behar oporretara, kanpora, olako tokiak ezagutzeko gure etxe ondoan ditugula, eta benetan merezi dutela. Euskal Herrian, hori, kriston ondarea dugu lurrazpikoa, hasi que denak ezagutzera, guzkizpiak ez dutena ezagutzen. Mila esker guretzat tartetxau hartzeagatik, gainera, opor egunetan eta lurrazpitik urrun harrapatu dugu Amaia Gobillar, eta plazerutxa da, urrengo kafea hemen aurrez aurre hartu beharko dugu Amaia, akaso Andonirekin batera ere elkatuko zaituztegu, esan duzu aspaldi ez duzuela elkar ikusi, guk gustora elkartuko zaituztegu, eta bioi kafetxoa jarriko dizuegu. Bale, nire esku pastak orduan, mila esker. Zoragarri zain asko, Amaia.
Agur, bueno, Maiago Bilara agurtu berri dugu entzuleok, eta bagoaz aurrera, 11:27 minutu, eta oraindik gauza mordoa kontatzeko, gaur arratsaldean Durangora abiatu horretik. Buah, bai. Arazoa daukat. Zer arazo duzu? Kriston gozea daukadala. Gozea? Bai, ze Durangon pentsatzen dut, eta gozea tortzen zait. Taloak daudelako. Ara, talo hilarak ere majoak izaten dire. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021 otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremana abokatuakekin. Tolosan, 611-411-868. Entzuleo, bagoaz aurrera esan da bezala, eta kantu honekin egingo dugu bidea. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna ere diren erantzunetan Angela Davisen hitzetan maialen lujan Sorkuntzak zentzua ematen diolako bizitzari. Horixe da, Gartxotun zain musikariak Arkupe Hotsak egitasmoko pasaden edizioko laburpen bideoan esaten duena. Eta ezagutzen dugunok, badakigu, benetan pentsatzen duela hori. Eta hori bera dela, Azpeitiko Kulturaz Kultur Kooperatiba ezurtzen duenaria. berriz esan ez dezaten Horregatik, beste behin martxan jarri dute Arkupe Hotsak egitasmoa, musika sortzaile berriei plaza eta aukera berriak eskaintzeko asmoarekin. Prozesu osoan izango dira bidelagun, formazio teknikotik kontzerturaino eta tartean dagoen guztia. Izena emateko epea zabalik dago, beraz guk gehiago jakin nahi dugu. diren beldurretan gure amonaren Eta nork azalduko digu hau guztia? Amets Sorazu proiektuko arduradunak berak ziur xehetasun guztiak dakizkiela egun hona, Amets? Kaixo egunon. Zer moduz zaude? Ondo, eta zeuek? Ondo, gu urduri gaude, ze gero Durangora goaz, biharko Durangoko azokako inaugurazioan bertan denaia preste dukitzeko, eta urduri gaude, baina gu ere ondo, ez pentsa. Urduri eta gogotxu gaude, Amets, beraz, lasai, orekatuta. Bueno, urduri eta gogotxu ere izan daiteke Ametsek sentitzen duena orain Arkupe Hotsaken 8. edizioko epea zabalik dagoela. 8. edizioa ja, Amets, hau ja potoloa da, hau ja historikoa. Bai, ja badugu ibilbide luze bat. Ja, esperientzia baduzue, sortu zenetik, pasadira urtetxo batzuk, eta urtero errepikatzen duzue, hau gauzak ondo ateratzen direnaren seinale, ezta? Bai, azkenean ikusi dugu funtzionatzen duela proiektuak, baina ez pentsa urtero aldaketa batzuk ere sartzen ditugu, gu ere hobetzeko saiakera hortan. Aurtengoan ikusi dugu, zuen iragarkian, aurtengoa gainera Arkupetik haratago doala. Hotsak herrirantz zabalduz. Hau da, aipatzen zenuen berrikuntzetako bat, ezta? Hori da, azkenean ikusi dugu, San Agustin kulturgunean, bazuela lekua kontzertu horrek, baina azkenean herrian ere, beti ere kalean dabilen jende horrengana, jarturatzeko aukera ere bagenuela, eta orduan herriko plazan erabaki dugu aurtengo kontzertu eskaintza. Pentsatu duzuen noizbait dia 8. edizioa izan da
taldeak amaitu egingo direla. Hau da, musikariak amaitu egingo direla eta jada denak pasako direla zuen eskutatik eta ez dela geratuko musikari berririk? Arritzen naiz, egia esan, usten dute Euskal Herrian badugula historikoki baita ere harreman luze bat musika taldeekin, eta gazteak, beti daude gazte gehiago, eta sormen prozesu hortan ere animatzen direnak ere asko direla usten dut oraindik. Bueno, eta ala izan dadila, horrek esan nahi du garra eta grina musikarekiko zaletasun hori bizirik dagoela, eta ala izatea nahi dugu, gustatzen zaigolako guri ere bai, musikari berriak deskubritzea eta estilo berriak entzutea, eta gazteek kontatzeko dutena entzutea. Aurreko edizioetan ikusi dugu, badakigu, ze Gartxot izan zen, gure kolaboratzaile irratsaio honetan, eta berak ere hitz egin zegun zuen egitasmoaren inguruan, aritu zela Gartxot horrela mai inguru bat eskaintzen musikari gazteei, badakigu Idoia Surmendi ere aritu dela. Hori ere garrantzitsua da zuentzat, ez da, agian pixka bat ibilbidetxo bat eginda daukaten musikariak harremanetan jartzea musikari hasi berriekin. Hori da, azkenean, jada esperientzia eta ibilbide luze bat duten artista hauek eskaintzen diete esperientziari partekatzea eta haiek izan ditaten hasierako beldur eta zalantza horiek argitzeko aukera ere ematen diete. Zein izaten dira beldur eta zalantza horiek? Identifikatuta dauzkazute? Azkenean asko kostatzen zaie, zuzeneko hori lehenengo zuzeneko hori prestatzea, eta beldur horiek dirira, zenekin kontaktatu behar duten, nola izaten den, ze pauso eman behar dituen hasieran, eta, ze behar tekniko, askotan jotzen dutelako edo zein antzokireta edo horrela, eta eskatzen dizketelako gauza mordoak, behaiek orain arte kontuan hartu ez zituenak, ez? Eta orduan beraz, ondo datorkie, formazio hori ere izatea, lehenengo mundu hontan, industria honetan sartzerako orduan, zen gauza izan berretuzten kontuan, zuzeneko baten aurretik. Bideoa ikusiko dugu pasaden edizioko laburpen bideoa egitasmoa pixkat gehiago ezagutzeko. Nik uste izen dela apur bat danan konklusio edo izen dela norbere burue ondo ezagutzie eta musika maitatzie eta maitasun hori bestean aurretik joetie eta hor jarraitzie eta saretzie bai, ez? Gaurko izen dela azkenien saretzeko modu bat. Generazio berriek badutela gogoa behintzat, ez? Zu hori, eta hori da niretzako lehen gai garrantzitsuena. Eta ala segi dezala, ez? Sorkuntzak ematen diolako nik usteet zentzu askotan individualki pertsonaren bizitzari eta inguruari, beraz positiboa da. Zoze barri setxen azten gazenin, danok faltaten gazku informazioik, ez? Orduan hasieratik zenbat eta informazioik gehi auki eskure, hobet. Esperientzia oso neuki du. Egon ginean hemen azpeitzen, egon ginean Gartxot eta Idoiakin, eta oso gustora. Eta gero batzalde zeuki ginean, soinu ustapenai buruzko tailer bat, eta hori oso lagungarri izan jakun. Perspektiba, esperientzia, teknifikazioan dare komentau zutena, batez ere Gartxot eta Idoiakin, behaiek esan zuena, behaiek zertan ibili dian, nola sartu dian. Azkenean hemen jotzeko aukeria ez da beti aukitzen, eta pentsatzen jaku aukera oso badala, gure musikia be pixkat erakusteko eta zabaltzeko. Talde berriek zautu da, taldiek, esperientzi berriek, talde diferentikin baita, musika diferenti egiten taldiek juntau da esperientzi politia izateak. Musika dela gure biziaren kronologia idazteko kanal oso eder bat, eta hori barrutik egin behar da, eta gainera egin behar da, barrutik eta barrukoa izateko ambizio hutsarekin eta ez beste zerekin, eta hori nahikoa dela iruditzen zait. Mentxe musikari gaztek aipatzen zuten, ez? Zer ikasi duten eta zenbat jaso duten egitasmotik, eta nik orain sakondu nahiko nuke 3 lan lerrotan, ez? Ze proiektuak baditu 3 lan lerro eta hori oso interesgarria iruditu zait, sortu, ikasi eta plazaratu.
Ze dena da garrantzitsua behin hemen elkarrizketatu genuen aktore batek Javi, orain abizena etzaite aterako, Javi komentatu zigun Euskal Herrian asko sortzen dela, eta badaudela proiektuak eta egitasmoak sortzeko, eta orduan bagian antzerki obrak edo sortzen zirela, baina gero etzegoela laguntzarik antzerki obra horiek plazaratzeko. Eta gira egiteko Javi Barandiaran Carmelen egiten du aitaren papera. Bai, eta ez zitzaidan abizena ateratzen, baina bai Javi Barandiaran zen, eta horregatik agian iruditu zait bereziki interesgarria zuek egiten duzuena, zuentzat 3 alor daude, eta 3ak dira garrantzitsuak sortzea, ikastea, eta plazaratzea. Hoi argi izan duzue hasieratik? Bai, egia esan da, kulturaz kooperatiban ditugun proiektu guztiek 3 arlo horietara bideratzen ditugu, iruditzen sortzea oso garrantzitsua dela, baina garrantzitsua dela baita ere, sortzen den hori plazaratzea, eta azkenean herriko jendeari ere guk herrian eta eskualdean lan handi egiten dugu, eta herriko jende horreke ikus dezala sormen horien emaitza hori, azkenean. Orduan, lehenengo hanka sortu, honek esan nahi du, izen ematen duen edo parte hartzen duten talde bakoitzak dinamoa sormenguneko soinuaren eremua erabiltzeko aukera izango duela entxegoak egin eta zuzenekoak prestatzeko. Gero daukagu ikasi eta hemen 2 formakuntza jasoko dituzte, ezta? Nolakoak izaten dira formakuntza hauek? Hori da, orain arte formakuntzak izaten ziren, izango dugu, azalten aldetik gehiago, edo esperientzia partekatze aldetik, eta urten hemen ere berrikuntzak hartu dugu, eta formakuntza teknikoa izango da, San Agustin Kulturgunean izango den kontzertu baten, zuzenean biziko dute, nola den Badirudi konexioa galdu dugula momentu batean, saiatuko gara berreskuratzen. Eta segituan izango dugu, amets entzuten jarraitzeko aukera. Bai, amets entzuten zaitugu. Bai? Bai, aurrera. Vale, hori da. Hain izan esplikatzen, aurten taller teknikoan berrikuntza bat izango dugula, eta taldeek izan aukera, San Agustin Kulturgunean izango den zuzeneko baten aurreko soinu probaketa, teknikoen prestaketa, hori guztia gure teknikoen bitartez bizitzeko ikasten duten bitartean. Eta horrela, parte teoriko hori izatetik gainera, praktikoa izango dute. Eta sormen taller artistikoan gauza bera. Esperientziak partekatzeatzen, aurten bertan dituzten abestiak edo nahi dituzten gomendioak, markatu, artista hauekin, gonbidatu izango diren artista hauekin, elkarbanatzeko aukera izango dute eta momentuan sortzeko. Eta ondoren prozesu emaitza plazaratzea, egitasmoaren parte izan diren talde guztiek emanaldi kolektibo bat eskainiko dutela badakigu 2026ko ekainean, Azpeitiko plaza nagusian zuk aipatzen zenuen bezala, baina gero irakurri dugu baita ere, zuzenekoan soinua grabatuko dela eta taldeek nahi duten abestiaren nasketa jasotzeko aukera izango dutela. Eta gainera, hau ere gure entzulek jakin behar dute, Arkupe Hotxek egitasmoak talde irabazle bat izango duela, eta talde irabazle horrek San Agustin Kulturguneko Oltza Nagusia musika talde ezagunago batekin partekatzeko aukera izango duela, beraz, sekulako oparia, hau taldetxo gazte hauentzat, baina baita ikusleentzat ere. Entzuten ari gara parte hartu duen talde horietako bat, Karena taldean, nolabait hasi berrien ordezkari horietakoa, eta San Agustin jotzeko aukera izan zuen. Ez altzara inoiz, galtzaile izan. Eterragoa da, eskutik galtzea, irabazle izatea baino. Orain ez dugu besterik, dantzarik gabeko dantzaldi bat baino. Esan bezala Karena entzuten ari gara, nolabaite proiektuan parte hartu zuen talde hasi berriago horietako bat, hemen bigarren kafean elkarrizketa akustikoan ere izan genuena.
baina ametxekin jarraitzeko aukera badu. Bai, eta Karenak ere, aipatzen genuen bezala eduki zuen zorte hori, ez? Egitasmoan parte hartzen duten taldeek esan dugulako emanaldi kolektibo bat eskainiko dutela, gero gainera zuzeneko horren soinuak grabatu egingo dela, eta taldeek nahi duten abestiaren nahasketa jasotzeko aukera izango dutela, baino ikusi dugu hemen badagoela baita ere saria edo oparia edo, ez dakit, Arkupeko Etxeak egitasmoko egitasmoak talde irabazle bat izango duela, Amets? Hori da, azkenean proiektuaren ondoren emaitza guk baloratzen dugun emaitza potoloena izan duen talde horrek urrengo urtean zehar beste talde handi baten telonero edo aurreko talde zela jotzeko aukera izango du San Agustin kulturgunean bertan. Ekainaren 13ko kontzertu horrez gain, publiko handia dagoen kontzertu batean zuzeneko hori eskaintzeko aukera izateko. Hori gozatua ederra taldeentzat, baino ederra gozatua baita ere ikusleentzat. Gu hemen ari gara egitasmoa aurkezten eta egitasmoaren informazio guztia jasotzen, baino entzulei esan beharko diegu zer egin behar duten izena eman nahi balin badute 2026ko deialdi honetan, Amets? Hori da, izena eman nahi izazkinezkero kulturaz.eus elbidean dago zabalik formularioa betetzeko urtarrilaren 18 arte. EPEA hortxe parte hartu nahi duenarentzat eta informazio gehiago kulturaz.eus webgunean bertan topatuko duzue. Nik hemendik batetik eskerrak eman Ametsi tartetxo hau hartzeagatik gurekin egitasmoa xeaetzeko, eta bestetik animatu gure entzulei, zabadakit entzulen artean musikari asko ditugula eta proiektu oso ederra dela bertan egiten duzuena, kooperatiban egiten duzuen guztia bezala, beraz entzule animatu zaitez, izen ematea urtarriaren 18 arte, iriki zabalik dago eta. Amets, horazu, mila esker guretzat tarte hau hartzeagatik eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei. Eta Karenaren kantua bukatu bezalaxe, guk ere aurrera egin behar dugu. Azken 15 minutuak entzuleok, bihar Durangoko azokan izango gara, eta oraindik gauza asko dozkagu zuekin elkar banatzeko minutu hauetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Sondo nizuela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz. Endabiziko kantu honetan, Aulen kontrola honetan, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feiserra. Feiserra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feiserraren arteko desberdintasuna? Nik feiserra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, ez dakit zehazki zein den, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena, eta berak... Ordunen ere, jotze duna, tardezka. Tardezka, ordunen jotze, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik... Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut euskarako... Gauza bat aitortu Gauza bat aitortu Karo, Bizkaian izan nintzen zitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gaztelerako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu.
Goizeko 10:00 barkatu 11:47 minutu hementxe zuzenean Naiz Irratian entzuleok, goaz aurrera ba. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea. Entzuleok iritsi da, Gabonekin bezalaxe, Gabonekin iristen da, Gabon aurretik iristen da, Durangoko azoka, Gabon aurretik iristen dira Ferrero Rocherrak. Hoiz esan behar nun, bonboiak, Turroiak. Egutegi horiek izaten dira, egunean bat zabaldu behar duzula eta dena jan. Adviento edo, ez da egite. Hori da, baina egia da, nik txikitan denak batera irikitzen dituela. Ez da pazientzia lantzeko ona izan daiteke, baina ez naiz ni, pazientzian jaioa. Baina badakizu zer iritsi den dagoeneko? Aretxabaletako merkatarien, Gabonetako espota. Zaindu deigun geurie eta haze espota osatu dutena. Goiti berantzungo dugu, ikusi ere bai, streamingez jarraitzen gaitu zuenok, ze aurten ere, danba eman dute. Aiba. Aretxarteko bonue, honek esan gure dau, Gabonak aiegeti erdazela. Gure amak esate hauen, Gabonetan apur bat triste jartezala, garaibateko komertzio txikinek itxite euselako. Loet ondrogeri xie, Juan Ramon da Maijosen karnizei xie, Puitan imprentie, Angelinesena, baina bizirauteko, iragana ahaztu barik, aurrera begiratu bierra hauela. Eta horreatik, ni egun baten, ez dakizeatik, zutitu eta aurrera begira, hainiketan hasi nintzen. Hasieran herriko auzuetatik, Arientzatik, Arkaasotik, Izurietatik, eta baita Kurtzebarri puntatipe. Eta hola, beste ibarik, poliki-poliki, gentie batzen hasi zan gure hainiketan dira. Hasieran gutxi batzuk, baina konturatu orduko, jente mordu egeuken atzien. Eta bukaerarako, 100 herritar batu zien gure hainiketan dira. Danak komertzio txikinen alde hainiketan. Aurrera. Eta aurrera. Eta aurrera. Garaibateko komertziantiek pozik egongo lieke. Gure amak esaten dauen moduen, zaindu deigun geurie. Hauxe, oso ona, ze kabria danke barrastie. Ze ona. Ze anitza den bere interpretazio gaitasunean. Eta ze ondo hemen Forrest Gumpen, pertsonaiaren bertsio hau egiten, zoragarri. Barneratu baita korrikera ere, eta bai, ederra. Eta behonde jola Aretxabaletako merkatarien elkarteari. Ze uste dut egiten duten lan honek Aretxabaletan bertan eragin izango duela noski eta herriak horrelako zerbaiten aurrean erantzun beharko duela, ez? Konsumo konpromiso hortatik, baina esango nuke Euskal Herria osoan ere hau ikusten duenak sentitzen duela dei hori, ez? Eragiten duela komertzio txikian Aretxabaletako muetatik asko zaratago, ez? Zalantzari gabe, eta nola
bihurtu denez, bideo hau denontzat oroigarri bat, egun hauetan hain garrantzitsua den oroigarri batez, komertzio lokala badago, existitzen da, eta erosketak egin behar badituzu, eta egia esan ohituraz etxe askotan egiten dira erosketak urte garai hauetan, ez? Agian urtean zehar erosten ez dituzun gauzak, erosten dira urte garai honetan, ezagit beste denda erraldoi eta zaratago ere, denda txikiak ere badaudela, eta bertan erostea, aukera paregabea dela. Zoragarria iruditu zait bideoa, esan bezala Forrest Gumpen, ukitu hau eman da, eta hortxe banku batean eserita kepa errastibera, eta Angelines López. Aretxabaletan bertan denda bat eduki zuen emakumea, ez? Omenaldi politia Angelines hor dago, isilik keparen ondoan, baino kamarak enfokatzen du, eta Aretxabaletako jendearen zata begira hemen Angelines, berak ultramarinos denda eduki zuen, eta hementxe ez, eredu, aipatzen den guztiaren eredu gisa hor Angelines, beraz, ederra, eta joni unkitu egiten naiz, egia da, musika, soinu banda honekin unkitu egiten naizela segituan, baina bideoa zoragarri eginda dago, eta hemen gertatzen dena da, jaurren gurten ezakidala zer egingo duten. Ze aurreko urteetan egin dute, urte batean egin zuten Braveheart estiloan. Beste egun batean horrela lapurreta izan zen agian ez dakit La Casa de Papel edo horrelakoak etortzen ziren burura, ez? Lapurretak irudikatu zituztelako. Beti hortxe egiten dituzte, egiten dute magia, eta orain urte bete geratzen da urrengoa ezagutzeko, eta nila gogotxu nago, baina, dasta ezaguna urtengoa, oraintxe kaleratu dutena, ederra da, zaindu daigun gehurie hau, eta, ze ona, eta irudiak ederrak, Az eta Visual Media ekoiztetxak egin du, eta orduan, beraientzako ere txaloak, eta txaloak herritar guzti, ze korrika dago kepa errastitatzean, jende pila badago korrika, jarri ditu, ezagit. Oso graziosa gintzitz, lehenengo korrika esten direnak dira oso runnerrak, erlojuan on ematen ez, ja lehenengo pausotik neurketa egin dezan beraien pulsometro edo danako katxarro horrek, eta gero jazten da jendea pixkate, herriko jago korri egiten ez da. Netzat bai, ze garrantzitsua den, aipatzen ditu, itxi diren komertzioen izenak. Aida. Eta seguro nago herri guztitan denok daukagu buruan, izen batzuk. Komertzio ja ez direle existitzen, edo ditzi zirela, hori iritsi zelako horrelako makrozentro bat, edo horrelako zeo zer, eta ni unkitu nahi zentzute Angelinesena, edo karnitzerina, edo bestea, ez? Porque nire burua etortzen zaizkit, auzoko komertzioaren bat, edo herriko komertzioaren bat ja ez dela existitzen. Bai, eta egia da, hemen esfortzu kolektiboa egin behar dela, hau zela badagoela ardura bat noski instituzionala zalaentzari gabe, lagundu egin behar zaie, komertzio hauei laguntza behar dute, eskaini behar zaie, ez dakit, batzuei agian alokairurako laguntzaren bat, bestei agian digitalizaziorako bidean, hori ere egiten da hainbat herritan ez, ze batzuk agian ez daude ohituta, eta ez dakit ez ondik hasi online denda bat jartzeko, baina agian aukera polita izan daiteke ez, ze agian kontsumitzaile batzuentzat arazoa da, begira eske denda honen ordutegierekin ez dut bat egiten, baina denda honek, herriko denda honek online denda balin badauka, agian hortik egin dezaket eskaera, edo dana dalauka, zalantzarik gabe, instituzioetatik lagundu egin bertzeiela merkatari hauei, baina ez ezagunaztu kontsumitzaile bezala ere, gure ardura dagoela, eta dena ez dela, kanpotik datorren laguntza, baizik eta, askotan aipatzen dugun bezala, gure diruarekin gauzak aukeratzen ditugu, eta erabaki asko hartzen dira txampon baten truke, eta guk ere pentsatu behar dugula horretan. Ausartak izan behar dugu guk ere horretan zausardia puntua falta da, edo behar da horrelako erabakiak hartzeko, erabaki politikoak eta oso gertutik eragiten digutenek. Agur esaten hasiko gara, ausartia hitz egiten Izaki Gardenaken azken lanaren ausartenak kantu honekin egingo dugu azken txampatxo hau eguerdik 12 bidean, guk segituan, traste guztiak askatu, poltsa guztiak bete, maletak bete, eta Durangoko azokara bidean jarriko gara entzuleok bihartik astelehenera, hainbat eta hainbat gonbidatu, artista, sortzaile, lagun, gurean izango dituzue, eta eurak ikusgai Naiz Irratiaren webgunean, bertan
esan da bezala, bideo streaming bitartez, multikamara formatuan, eta gozo, Imanol González Gurutxaga lanean pranko jarriko dugu, eta zuei, gure sortzaileen ahotsa helarazteaz gain, gure sortzaileen aurpegiak, keinuak, eta xehetasun guztiak helarazten ere saiatuko gara. Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunera arte? Plazer bat, gozatu Durangon eta hartu tarte bat zuentzatere. Hartuko dugu Palentino tartetxo bat, Mai. Eskapatzen bali mazara, antxe ikusiko dugu. Palentinon, eta taloen hilaran, eta sushian, eta beste otan. Aukera asko ematen ditu Durangok. Zenbat kontzertu ikusteko aukera, zenbat gogoa inbat jende zuzenean lehenengoz ikusteko ere. Eta nik oraindik ez dut erabaki ze vinilo erosiko duda, baina lehen urtean 3 erosi nituen, ea urten ze beste 3 erosten ditudan. Goiuri, zure Durangorako outfita atetik sartzen ari da. Bale, bano! Entzuleok bagoaz zaindu asko eta bihar ikusiko dugu elkar. Besarkada estu bat eta zaindu asko, informazioaren txando oraintxe, Naiz Irratian bihar hemen gehiago. Beiraten zikina nola batzuen Keep calm and bigarren kafea.